Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaurkoan, bi elkarrizketatu izanen ditugu. Lehenengoa, Igela argitaletxeko Lander Majuelo, eta bigarrena, Mikel Martinez aktorea. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1678ko martxoaren 4ean, Antonio Vivaldi italiar konpositorea eta 4 urtaroak sortuko zuena jaio zen. Gainera, martxoaren 4ean ere, baina 1864 urtean, Alejandro Lerroux, Espainiar kazetari eta politikaria jaio zen. Bestalde, gaurko egunez, baina 1904ean, Luis Carrero Blanco jaio zen, eta azkenik, gaurkoa bezalako dugun batez, baina 1936 urtean, Hindenburg Zeppelin aeronatziaren lehen hegaldia izan zen Alemanian. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Hirurogeita bi koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean. Txertaketa prozesuak eta bestelako neurriek minimora murriztu dute koronavirusaren eragina egoitzetan. Hezkuntza Departamentok eskualdeko jantoki osasungarrien esleipena lizitatu du datorren ikasturterako. Nafarroko gobernuak adierazpen instituzionala onartu du hilaren 8an emakumeen nazioarteko eguna dela eta. Gobernuak Nafarroko Udal Konfederazioari babestutako etxe bizitzen alokairuan eta birgaitze energetikoan elkarlanean aritzeko proposamena luzatu dien. Gobernuak Zizur Nagusiko Ardoiko Osasun Zentro berria kontratatzeko baimena eman du 2,7 milioi euroko aurrekontuarekin. Polizia kidegoen eta zerbitzu publikoaren arteko koordinazioak zeregin garrantzitsua izan du Foruzaingoaren egunean. Nafarroko gobernuak adierazi du zuhurtziaren irizpidea erabiliko duela aste santuan konfinamendu perimetrala kentzeko aukeraren aintzinean. Nafarroko bioteknologia sektoreko 1500 profesional bilduko ditu irailan BioEspainen edizio berri batean. Gutxi gorabehera hiri osoko 180 establezimentuk parte hartuko dute asteburu honetan martxoaren 4tik 6ra Iruñeko udalak antolatutako Iruña Stock deskontu kanpainaren edizio berrian. Coworkiz hiria hobetzeko ideiak bilduko dituen haurretan erabentzako lehen hiri kanpaldia aurkeztu du aste santurako. Esnaola kontseilariak Iparreskiko eskola kanpainako parte hartzailei bisita egin die. Nafarroko gobernuak arrazakeriaren aurkako hainbat ekitaldi antolatu ditu martxoan, Iruñan eta Tuteran izango diren ekitaldien artean zine ziklo bat eta kultura anitzeko kontzertu bat izango dira. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, feminismotik dena aldatu sormen tailerra egingo dute arratsaldeko 6etan Txantreako auzotegin. Gainera, gaur ere 8 maldiko bertsosaioa eginen dute arratsaldeko 7etan Katakraken. Bertan, Iker Gorosterrazu, Sarai Robles, Anela Baka eta Nerea Elustondok hartuko dute parte. Bihar bestalde, alderantzi zibiltzen zekien neskatikoa eta gaurko zerua zuzenean saioak izanen dira planetarioan arratsaldeko 4:00. 8 eta 9 urte arteko aurrei zuzendua dago eta sarrerek 6 euroko prezioa dute. Bihar ere, Artikako Maria de Maeztu kulturetxean, ipuin kontalari saioa izanen da arratsaldeko 6etan euskaraz, Bentura Ruizen eskutik eta 4 urtetik gorako aurrentzat. Joan alizateko lehenagotik gonbidapena eskatu beharko da. Eta bihar ere, baina 6:30 eta Txantreako auzotegin, bertsosaio feminista ospatuko dute Saio Alkaiza, Sarai Robles eta Alazne Untxalo bertsolariekin. Gainera, egun eta ordu berean, bihar 6:30, Atarrabiako gaztelekuan Tupper Sex tailerra egingo dute. Larun batean, The Coupage sormen lantegia eskainiko dute goizeko 11etan 6 eta 11 urte bitarteko aurrentzat Iturramako zibiboxean. Gainera, larun batean ere, Noa familiendako antzerkia izanen da Sanduzelaiko zibiboxean. Bi saio eskainiko dituzte, bata goizeko 12etan eta arratsaldeko 6etan bestea. Larun batarekin jarraituz, arratsaldeko 7etan eta Sarrigurengo udalkarpan futbolariak eta printzesak antzerkia eskainiko dute 8 eta 14 urte bitartekoi zuzendua. Eta larun batean ere, arratsaldeko 7etan, Berriozargo auditorioan gazteendako kontzertu feminista egongo da, Afu taldea Aron Romero eta Asier Gonzalezekin.
Agendarekin bukatzeko, igandean arratsaldeko 5:00 haurrentzako denboraren taupadak antzerkia eskainiko dute Mutilloako kulturetxean 3 euroko sarreraren truk. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera goaz. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra bankuak Nafarroan 451 milioi ematen dituela da, gutxieneko interes historikoko etxebizitza erosteko. Argazkiaren bidez aldiz, Osasun Sailak aste santuan etxeratze agindua 10etan jartzea proposatu duela jakinarazten du. Bestalde, 6 urteko neskatila bat goizaldean desorientaturik aurkitu dutela ere aipatzen du gaurko azalak. Gainera, UPNek Espaloietako bidegorrian akatsa onartu duela ere jasotzen du. Eta gaia aldatuz, fisioterapeuta izateko 24 lanpostu betetzeko 788 izangaietatik 12 onartu dituztela nabarmentzen du. Futbolean, Txinik saioa amaitu eta karrerilla hartzen duela azpimarratzen du. Eta azkenik, Asier Martinez Etxarte Zizurko atletari eskaintzen dio tartea. Diario de Navarra ikustera pasako gara. Titularrak dioenez, Nafarroako egoitzetako langileen laurdenak ez du txertorik jaso. Argazkiaren bidez aldiz ikastetxetako lanaldi jarraitua izoztu egiten dela jakinarazten du. Horretaz gain, ondoko probintziak ere aste santuan ez irekitzearen alde daudela aipatzen du. Bestalde, fisioterapiako 24 lanpostu betetzeko oposizioa 12 bakarrik gainditu dutela jakinarazten du. Baita, Alex Casademunt oteko lehiakide ohia istripu zildela ere. Gainera, 6 urteko neskato bat goizaldean Iruñean galduta aurkitu dutela azpimarratzen du azal honek. Eta bukatzeko, Txini udaberrian itzuliko dela aipatzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularra EAJak Zubian gasa bilatzeko guztiei aurre egiten diela da. Argazkian, martxoaren 3an, 45 urte eta gero, justizia eske jarraitzen dutela nabarmentzen du. Horretaz gain, 3. graduan, soilik presoen 5,5% daudela jakinarazten du. Baita COVID-19ak 5.000 biktima euskaldun baino gehiago eragin dituela ere. Amaitzeko, Bruselak 2022 arte defizitaren kontrola izuztu nahi duela jasotzen du egunkari honek. Berria ikustera pasako gara. Titularrak dioenez, Palestinako gerra krimenak ikertuko ditu nazioarteko zigor auzitegiak. Argazkiaren bidez, hitzaren eta musikaren berritzaile izandako Michel Lavergeri jaiozenetik mende bat bete dela nabarmentzen du. Bigarren argazki batean gainera, martxoaren 3a erakusten du Gasteizen, omenaldi ugari egin baitziren 45. urteurrenean. Bestalde, Jaurlaritzak Armentia 2 gasa ustiatzeko baimena lortzeko auzitara joko duela jakinarazten du berriak. Eta gaia aldatuz, txertoak zaharetxeetan eragin nabarmena izan duela aipatzen du, COVID-19 zeharo murriztuz. Amaitzeko, Madrilek espetxe eskumenen aldaketa apirilera arte atzeratuko duela esan duela ere nabarmentzen du azal honek. Euskal Herria Irratiaren orrialde nagusiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, hainbat sindikatuk, hezkuntza departamentuari Kastejongo ikastetxearen erabakia errespetatzeko eskatu diotela da. Gainera, Nafarroak 62 kasu eta 3,5% positibo tasa erregistratu duela ere nabarmentzen du. Eta azkenik, Aezkoako batzarrak eta Orbaizetako udalak gobernuari torturak ikertzeko eskatu diotela ere aipatzen du komunikabide honek. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, giro eguzkitsua izango dugu ia denean. Goizean, lainoguneak eta behe-hodeien tarte hodeitsuak izango ditugu Araba hegoaldean eta Nafarroako hainbat tokitan, baina eguerdi inguruan jasoko du. Gainerakoan, eguzkitsu egongo da, hodei bakan batzuekin. Egun amaieran behe-hodeiak sartuko dira kostaldeko zenbait lekutara. Hegoaldeko haizea ahul ibiliko da goizean goiz. Goizean, zehar ipar-ekialdera egingo du kostaldean eta arratsaldean barnealdean. Temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute. Eta bihar, ostiralean, asteko joera aldatu egingo da. Lainotuago egongo da eta temperatura nabarmen jaitsiko da. Haizeak iparraldetik joko du eta itsasaldetik behe-hodei ugari sartuko dira, batez ere ipar isurialdera. Une batzuetan, euri langarra edo zirimiria egingo du. Araba hegoaldean eta Nafarroan ostarteak irekiko dira eta giroa ez da iparraldean bezain goibela izango.
Temperatura maksimoak 6 gradu inguru goitziko dira Kantauri Zurialdean, eta aurreko egunekin alderatuz, diferentzia handiena hortxe nabarituko da. Kaixo, egunon, Lander, zer moduz? Egunon, ongi. Bueno, zu igela argitaletxekoa zara, ezta? Eta oraintxe argitaratu dituzu, berrargitaratu, ez, edizio berriak egin 3 liburuenak. Kontatuko diguzu pixkat zein liburu diren. Bai, berrargitaratu ditugu 3 liburu, Zeta, Jakobian eraikina eta Familiako lexikoa. Eta dira, igelak ja aspaldi atera zituen liburu batzuk, pentsatzen genuenak bazutela oraindik zer esana, eta horretarako edizioa berriz ere berritu diogu eta azal berriak ere egin dizkiogu. Eta liburu bat berriz editatzeak zer suposatzen du? Alde batetik eta bereziki da testua berriz ere orraztea. Orduan, itzultzailearekin batera, lantzen da testua berriz ere, eta ez da soilik erratak bilatzea, baizik eta igual Euskaltzaindiak gomendio berriak egin ditu eta koma sistema aldatu behar da, edo estilistikoki ere erabaki batzuk hartzen dira eta erabakitzen da titulutik hasita edo atal batzuk pixka bat moldatzea, edo igual glosario bat nola zegoen egina, edo liburuaren estruktura bera aldatzea erabakitzen da. Gehien bat, helburua da gaur egungo irakurlearentzat liburua aktualizatzea. Orduan, erosoa izatea irakurtzeko eta erakargarria, eta zentzu horretan berriz ere soineko berri bat ematea liburuari. Eta merezi du hainbesteko lan honek? Bai, adibidez, nik badut batzutan pena hori. Liburu honak ateratzen dira, eta gaur egungo merkatuaren erritmoarekin oso azkar bilakatzen dira ja ahaztutako liburuak almazenen batetan, eta batzutan esaten zu. Adibidez, honekin, Alasguaniren Jakobian eraikinarekin, arabieratik itzuli zuten zuzenean, Euskadi saria irabazi zuen, ez daudela asko arabieratik itzuli direnik zuzenen euskal literaturan, eta gainera liburua oso garaikidea da, ze itzultzailea orain exiliatu behar izan da Nova Yorkera, eta orduan bai esaten genuela, merezi du benetan pixka bat berritu, azal polit bat egin, eta berriz ere eskaini jendeari. Baina irakurlearentzat ere ez da polita izango ez, agian duela urteetako liburu bat hartzea eta irakurlea moldatzea gehiago liburuari eta ez alderantziz. Bai, kontua da hori, azkenean irakurleak eta garaiak elkarrekin aldatzen doazela, eta guretzat igual hainbeste ez dena, edo irakurle batzuentzat hainbeste ez dena, hau da, 2011ko liburu bat, irakurle batzuk ez dutela irakurri gazteegiak zirelako, eta zentzu horretan bai badaudela generazio berri batzuk, eta adibidez, Zeta bera, beti izan da oso ongi saldu den liburu bat, eta agortuta zegoen horregatik, baina duela 20 urte argitaratu zen, 2001ean, nik neu 13 urte nituen orduan, eta ez nuen irakurri. Orduan, bai merezi duela askotan, berriz ere almazeneko edo artxiboko harribitxiak berrargitaratzea. Orduan, 3 liburu hauek justu aukeratu dituzue horregatik bereziak direlako eta balio handia dutelako? Bai, eta nahi genuen pixka bat 3 liburu mota atera. Adibidez, Alessandro Barikoren Zeta da novela labur bat, eta oso azkar engantzatzen zaituen horietakoa da. Esaten dizut irakurtzeko moduagatik. Alasguanirena da realismo soziala, eta da novela horietako bat ez dutzuna nahi amaitzea, zeren protagonistekin bazoaz denbora pasatzen, eta oso ongi ikusten da nolakoa den bakoitza, eta amaitzen da novela, baina ez haien bizitza, eta imaginatzen dituzu oraindik hor dabiltzala Kairotik bueltaka. Eta 3. Hau da Natalia Ginzburgren Familiako lexikoa, hau asko intimoagoa da, eta kontatzen du, 20. mendeko familia judu eta antifasista baten bizitza Italian. Fasismoa, gerra oste gogorra, eta zentzu horretan beste irakurketa mota bada, askoz pausatuagoa, eta gogorrago inkluso batzutan, baina arrasto sakonago uzten diona irakurleari. Eta horregatik pentsatzen genuen, 3 aterako ditugu, baina izan daitezela 3 apur bat ezberdinak irakurleei eskaintzen dietenean.
Eta zergatik 3 eta ez gehiago, ez? Ja, behin jarrita. Bueno, argitaletxe batek edo behintzat nik editore bezala orain daukadan ilusio nagusia delako gauza berriak ekartze euskarara. Ez? Baina egia da ere, badela modu bat aitortzeko egindako lana aurreko urtetan argitaletxean, 33 urte egingo ditugu apirilean, eta beste aldetik esatea zelako indarra daukan itzulpenak eta zelako indarra daukaten itzultzaileek, segun eta nola moldatzen dituzten edo ekartzen dituzten beste hizkuntza batzuetatik hitzak euskarara, egin dezaketela testu bat jada etorri zen duela 20 urte, berriz ere garaikide haien moldeekin eta gaur egungo irakurleei moldatuta. Orduan, gehiago aterako ditugu igual hurrengo urteetan, ze gauza oso onak daude, baina joango gara pixka bat banatzen, berriak eta berrargitarapenak. Zuek egiten duzuen guztia dira, ez argitaratzen dituzuen liburu guztiak berez itzulpenak dira, ez? Igela argitaletxean. Igela argitaletxea oso txikitsua da, baina oso linea markatua izan du eta da bakarrik euskaraz argitaratzen dugu, argitaletxe gehienak euskara eta gazteleraz argitaratzen dute. Eta gero bakarrik itzulpenak argitaratzen ditugu orduan, ez da bizitzan gamba asko jateko ofizio bat, edo planteamendu bat, baina bai ederra dela, zeren publikoak ja badaki zer ekarriko dugun. Itzulpenak ez dira asko saltzen, baina aldi berean jendea bereziki eskertuta badago igela argitaletxeari da itzulpenen maila oso altua delako eta gure euskerari egiten diogun ekarpena hori delako, munduko literatura euskerara ekarri goi mailako itzulpenetan. Eta zentzu horretan ez da enbide estua, osea gauza pila ekartzeko, eta hori da gainera zailena edo plazer gehien ematen duena. Oso azkar egiten dira liburu zerrendak, hau ekarri nahi nuke eta hau eta hau, baina azkenean argitaletxe txikia izan da, urtean 5 pasei ateratzen ditugu eta gero gainera saldu behar dira. Orduan. Eta nola aukeratzen dituzue? Zeintzuk itzuliko dituzuen zain beste liburuekin, ez? Ja, badaude sailak, badaukagu literatur saila, enigma saila, sail beltza, mintaka saila, eta, nik adibidez nahi dudana da, saiatu apur bat urtero ateratzen irakurle mota ezberdinak asetzeko moduko liburu. Adibidez, gaztetxoentzako atera duela gutxi Sherlock Holmesen abenturak, Fernando Horrek itzulita eta adibidez ilustratuta, Larreak ilustratuta, pixka bat jende gazteena ere animatzeko euskeraz irakurtzen. Ez dakit oso ongi ikusten dire, baina ilustrazioak oso politak dira. Eta gero, adibidez, jendeak asko maite du igelan sail beltza. Igela izenean ez zegoen novela beltzik itzulita euskarara, eta bai dela literatura bat, jende batek oso gustora irakurtzen duen oporretan hondartzan, edo ez dakit, edo basetxe batetan, edo dena delakon, ez? Baina bai dela pixka bat, literatura mota bat daukana publiko eta zale zehatz bat, eta zentzu horretan, horietako bat ere gustatuko litzake urtero ateratzea. Eta gero, literatura, baina literaturan, adibidez, saiatza gehiegi ez ekartzen ingeleratik, zeren joera hori da, konturatu gabe gizon baino emakume gehiago ekartzen dituzu, edo horiek dira joera orokorrak eta pixkat horren aurka jo behar duzu, eta esaten begira, Egiptoko autore bat, edo Natalia Ginsburg, 20. mendeko emakume bat berez, beti esaten zitzaiola edo kritikatu eske idazten du familiaz, idazten du zein du behar duen jendeaz, ez? Eta igual gaur egun oso iraultzailea dela hori eta esaten zula. Begira, beste begi batzuekin ikusten ari gara gaur egun autore hau eta merezi du izugarri. Orduan, pixka bat egiten dugu paketetxo bat eta gero, klaro, gauza oso humanoa da itzultzea, orduan, segun eta itzultzaiek zer ritmo daramaten eta bagoaz ateratzen dugu. Eta esango zenuke jendea geroz eta gehiago animatzen dela itzulpenak irakurtzen ala oraindik kostatzen da. Nik uste baietz, lehen asko kostatzen zen, bazegoelako, bagenuen hor, arresimental bat pentsatuz klasikoak adibidez edo kanpoko literatura jatorriz gaztelera zegoela. Eta jendeak igual kasi barre egiten zuen ikusita Sherlock Holmes bat euskaraz, baina oso normala zen gazteleraz irakurtzea, ez? Eta horrek ere baduka zer ikusia, euskera batuaren hastapenetan, jendeak borondate handiarekin, baina askotan
ez hainbeste asmatuz, egiten zituela itzulpen batzuk zailak zirenak irakurtzen. Eta ez dakit, guri unian gertatu zaigu batzutan testu batzuk bikain itzulita egote, eta beste batzutan testu makarroniko batzuk izaten, non ez duzu bat ere gozatzen. Eta, klaro, gaztelerak ditu, 300 urte non osatu duen bere hizkuntza jasoa, ez? Baina orain, ateratzen dira alde batetik, oso itzultzaile honak, urtero unibertsitatetik, eta gainera oso zentratuak dakitenan, igual batek egin du Polonian Erasmusa, han geratu da urte batzuk, Poloniara bikain daki, eta Poloniaratik ekartzen ditu gauzak euskarara primeran, ez? Eta beste aldetik, gaur egun ikuste dut, asko errazago saltatzen duela irakurle gazte batek, adibidez, ingeleratik euskarara, euskaratik gaztelerara, eta bar. Orduan, nik uste dut, berriz ere asko baloratzen ari dela jende itzulpenak. Eta adibidez, asko nabaritzen zen azken Nafarroako liburuaren azokan, egin genuena Gaztelu plazan, etortzen ziren oso gaztetxoak, erabat afizionatuak zeudenak Agatha Christieren nobelak irakurtzera. Eta gainera esaten zizuten, bai, hau irakurri du gazteleraz, beste hau ingeleraz eta hau euskaraz, eta hau falta zait, eta orduan naturaltasun handiz ekartzen zizkiguten, haien gomendioak eta eskariak bereziki, eta ez zuten hain kontutan hizkuntza. Horrek esan nahi du, euskeraz irakurri dituzten azken gauzak, hain ongi zeudela itzulita, ez dutela esfortzu egin behar izan, esateko, euskeraz dago, ulertzen dut, baina ez naiz sartzen ahal testuan eta bar. Orduan, ongi doa. Gama polita dagoela, eta jendeak gero eta gehiago eskertuko duela. Gero asko gertatzen da orain, igual serie bat ikusi duzu, eta serie da, ez dakit, Danimarkakoa, edo beste toki batetakoa, eta gero interesatzen zarango zerbaitengatik, edo, orduan, itzulpena, ez dakit, igual zabaldu da Euskal Herria azken urteetan pixka gehiago mundura, onerako edo txarrerako ez dakit, baina bai itzulpena fuerte datorrela orain. Eta eski. Guk oso gutxi saltzen dugu, esan nahi dut, saltzen dugu eta duin, baina gure ekarpena, xumea da, nik uste dut duina, baina xumea. Nik uste garrantzitsua dela, zeren beti pentsatu dugu irakurtzaletasuna bultzatzeko eta euskara sustatzeko, literatura oso garrantzitsua zela, baina joera izan da beti irakurtzea bertako autoreak, eta hori oso ongi dago, sekulako maila dute hemengo idazleek. Baina askotan, gertatzen da, gaztetxo batek dituen referentziak ez direla igual, sarri honen dietatxaga, baizik eta, ez dakit, serie batetik hartutako referentzia bat, pelikula batetik, internetetik eta bar. Eta zentzu horretan, oso garrantzitsua dela, hori ukitzea, ez bakarrik klasikoak, baizik eta, badago orain Nigeriako idazle bat, eta idatzi zuen testu bat, feminismoaren inguruan, eta orain irakurri du beste liburu bat, zabaldu dira referentziak, eta hor, euskerari sekulako ekarpena egiten dio itzulpenak, nik uste. Bai. Estrategiko ere bada. Eta aipatu dugu, 3 liburu berrargitaratuko dituzuela orain, eta nori daude pixkatu zenduak, esan duzu oso desberdinak direla, haien artean, eta bakoitzak ze publiko edo eskatzen du. Begira, Zeta da novela labur bat, 125 horri ditu. Esina, agian. Bai, eta irakurtzen da, gozatzen da irakurtzen, zeren hasten zara eta engantzatzen zaitu. Eta teorian da, teorian nahiko konkretua da, 19. mendeko gazte baten abentura da. Zeta harrak saltzen ditu gero zeta egiteko, eta joan behar izaten du Japoneraino. Orduan, Japoneraino joaten den bidaioietan, eta gertatzen zaio horretan, eta ematen diren asuntoak dira. Baina berez, metafora bat da, eta da bidaiaren liburu bat. Maitasun bat dago tartean, mundu oso bat maitasun horren eta pertsona horren artean, eta zentzu horretan bada egia da liburu bat erraz irakurtzen dena eta asko gozatzen dena. Eta ez dakit literaturari askoz gehiago eskatzen altzaio. Orduan, hau da Zeta. Gero, hau, Alasguaniren Jakobian eraikina, da eraikin baten bizitza. Da, Kairon, benetan existitzen da, Egipton, Kairon Jakobian eraikina, eta eraiki zuten 19. mendean edo 20. mende hasieran uste dut, 1930 markatu. Kairo erdian, aberats batek eraiki zuen, eta izan zen bere, hemen biziko dira herrialdeko
oberenak, garrantzitsuenak, boteretsuenak eta bar. Baina gero, badoa dekadentzian sartzen eraikina, hasten da jende txiroagoa hor bizitzen, teilatuetan sortzen dituzte txetxoak, behan irekitzen dira dendak eta bar. Erabiltzen du eraikina pixka bat kontatzeko Egiptoko gizartearen Evoluzioa aldaketak. Eta oso garrantzitsua izan da liburua, lehenengo aldiz hitz egin zuelako oso era irekien korrupzioaz, homosexualitateaz, islamismoaz. Da oso narrazio korala. Ikusten dituzu pertsonaia asko, da narratiba sozial bat harrapatzen zaituna izugarri. Eta saiatu ziren liburua debekatzen, zentsuratzen, saldu zen izugarri, pelikula eginda, tipoa ezaguna da, asko idazten duelako periodikoetan kritikatuz gobernua, orain erbesteratu behar izan da. Nueva Yorken bai dela novela bat, benetan, tipo bat oso gaizki erortzen zaizu. Eta hurrengoa oso ongi, eta badago neska bat ez duzun aguantatzen, eta bestea da jefa bat. Orduan, gozatzen da, bai, badu sakonera bat oso humanoa. Eta askotan barra egiten duzu, eta gero, nik uste dut gero eta zailagoa dela barra egitea liburu batekin, zain ohituta gaude egunero mila gauza ikusten, ez? Baina, bada liburu bat maitatzen dituzuna pertsonaiak. Eta hori eskertzeko da, ze bakarrik bestela gertatzen da ja oso bisualak diren zeretan, zineman, eta zentzu horretan, bai badela publiko batentzat esaten duena, nik nahi dut istorio bat. Eta hemen daukazu, adibidez, orain ezin genuela atera etxetik, edo Nafarroatik, nik hau irakurri eta zuzentzen nuenean Kairon nengoen, eta Kairon ez naiz nire bizitzan egon, baina joan nahi dut eraikin honetara. Horretan gozada da. Eta hirugarrena da, akaso bereziena, Natalia Ginzburren familiako lexikoa, liburu honekin maitatzen da idazlea. Konturatu gabe, atzo aurkezpen egin genuen Donostin, eta txantxetan esan behar izan genuen, bai gu, bai kazetariak eta hitz egiten genuenen liburuaz, ari gainela Nataliaz. Natalia Ginzburg deitzen da idazlea, eta infamiliarizatuta genuela, Natalia eta ze pertsona, eta baina ja hitzen ez deitzen genuen, ez? Hau da, Natalia jaio zen familia burges eta oso gorri batetan, antifasistak ziren, lehenago, sozialistak eta gainera juduak ziren, nahiz eta zuten praktikatzen. Eta haien historia da pixka bat, 20. mendeko Italiaren antifasismoaren historia. Nola saiatzen diren pixka bat gizartea aurrerantzateratzen, fasismoa iristen da, oso une gogorrak, gerra, naziak, eta adibidez, hauek, Nataliak atxilotu zituzten bera nahi guziak, aita senarra atxilotu, torturatu eta hil, bera ere erbesteratu behar izan zen, jarri zuten hor erbestean herritxo batetan mendietan, eta orduan oso gogorra. Baina bere planteamendua da, esatea, idatziko dut novela bat, edo liburu bat, non ez dagoen gezurrik bat ere, eta fikzioa idatziko banu ez abatuko nuke segituan. Idazten du bere familiako hitzei buruz. Denok ditugu ezakite lagunekin, bikotearekin, familiarekin hitz jokoak askotan, edo tontakeri linguistikoak diruditenak, baina askotan sortzen dutenak sekulako lotura. Zeren bakarrik zure kuadrilekoek dakite, edo zure maiteak, edo dena delakoak. Eta oso intimoak dira, baina oso sendoak. Natalia Ginzburren planteamendua da, mundua aurrera joan ala, edo zure bizitza, edo historia, jende bat desagertzen doa, hiltzen delako, edo joaten delako, gauza asko aldatzen doaz, eta pixka bat mantentzen duten bakarrak. Garai bat izan zen hori, dira justu uste duzun gauza harinenak direla, elkar banatutako hitz berezi horiek, eta hitz berezi horien memoriak. Orduan oso polita da, zeren askotan tontakeri izugarriak dira, aitak esaten zituenak, edo amak errepikatzen zuen esaldi bat beti, baina justu horiek dira, berak maitasun handiz oroitzen dituenak, eta horien gainean eraikitzen du, narrazio sentimental bat, bere familiarena, baina azkenean dago kontatzen Italiako historia. Eta harrigarriena da, adibidez, senarra torturatuta hiltzen diotela, eta bi esalditan esaten duela. Eta hor uzten du, baina adibidez horren pena, nabari da bere hitz guzietan, ez? Eta inkluso hitz joko batzuetan, eta bar. Orduan, bai badela pixka bat, serioagoa irakurtzeko, baina benetan
oso bat uzten duen liburu ederroietako bat, eta horregatik da klasiko bat, bere liburu oso ezaguna da, eta orain pixkat berriz atera da bere figura oso fuerte, eta hau da bere liburu klabea. Bueno, eta esan duzu ez, atzo Donostin egon zinetela aurkezten, eta datorren astean Iruñen aurkeztuko dituzu ez, Katakraken? Bai, bueno, ni berria naiz guzti honetan, baina ikusten dizkiot ja joera batzuk, eta zen beti aurkezpena Donostin egiten zela. Eta ongi dago, baina zergatik ez Iruñan. Eta zergatik ez Iruñan, baina aurkeztu egiten oso gutxik, edo bakarrik hemengo argitaletxek, EAeko kazetariak ez datozelako, punto. Eta babaz, gehienez. Eta, hori pixkatera aldatzeko bidean, nik nahiko nuke oraingoz, bai, Donostira joan eta aurkeztu liburuak. Guk ez dugulako dirurik iragarkia jartzeko medioetan, eta, liburu bat egiten dugunean, bai behar dugulako sikiera notizia bezala agertzea. Baina gero beste bat egiten hemen, eta askotan politagoak dira hemengoak. Zehangoak askotan tramite bat dira, naiz eta kazetariak eta eskerrak datozela eta interesa handia dute eta. Baina 10ean egingo dugu adibidez Katakraken, izan liteke ere Karrikirin edo beste batetan. Eta lagunak datoz, itzultzaile gehienak nafarrak dira, orain liburuak egin dituzten ilustratzaileak nafarrak dira. Orduan, bada modu bat ere esateko, egin dugu lan bat eta hemen dago frutua, eta zuekin partekatzen dugu gozazue. Eta, bai, Nafarroko kazetariak ere badatoz, baina gehien bat, niretzat importanteena da hemengo aurkezpenena, Igela Iruñean dagoen argitaletxe batenez, pixkat bere komunitatearekin partekatzea egindako azken lana. Eta, orduan jendea joan daiteke, interesa izango balu? Bai, noski, horretarako da. Azkenean, guk oso zitzultzailea edo munduko. Gainera oso polita da, ze askotan etortzen da, igual gure liburu bat irakurri duen norbait, edo ez daki noiz liburu bat itzuli zuen norbait, edo itzultzailearen alaba, semea, ez dakit, bai dela erabat ireki eta oso normal eginen dugu. Aurkeztuko ditugu liburuak, itzultzailea bertan izanen da, Fernando gutxienez, Fernando Rey, eta pixkat azalduko dugu zergatik egin ditugun ilustrazio berriak eta ilustratzaileak bertan izan dira. Ez da egongo ardorik eta gaznarik ezin delako, eta distantziak mantenduko dira eta dena musukoekin egin beharko da, baina behintzat aurkeztuko dugu gure jendearekin egindako. Osea, gonbidatuta zaudetera bat. Lehenengo kontaktu hori sortzeko ez, hortxe. Aukera, martxoaren 10ean ez, 7etan, Katakraken esan dut bezala. Ez dakit, bukatzeko zerbait gehiago aipatzea gustatuko litzaizukeen, ala nekin nahiko argi gelditu den? Ez dakit, zuk galderaren bat duzun, igual bai azalduko denukela zergatik aldatu ditugun azalak. Orain arte, Igelak beste formato bat zuen, hauek ziren azalak oso ederrak direla ere. Eta, ni orain hasi nintzela editore eta pentsatu nuen nahi nuela mantendu pixka bat lehengoen paper mota eta pixka rugosoa da, tamaina bera eta merezizuela pixka bat diseinu aldatzen. Eta orduan, okurritu zitzaidan, autore bakoitza ilustratzaile bati esleitzea, formato antzekoa da, baina aldiro liburua berria izatea, ez? Eta jartzen diedan baldintza bakarra da, erabili behar dutela, ez bakarrik azala, baizik eta liburu osoaren azala, lientzo bat balitzu ezala. Orduan, lehenengoak egin dituzte Oier Zúñigak eta Miren Asiainek, biak Iruñakoak, eta hurrengo adibidez Leire Urbeltzek egingo du. Eta ez dakit bai badela modu bat, pixkat liburua goratzeko, zeren argitaletxe gehienek eta ulertzen dut ere erabiltzen dituzte argazkiak. Gaur egun oso kultura bisuala dugu eta asko deitzen du, argazkia polita baia, ez? Baina egia da sartzen zarela, batzutan liburu dendara eta badirudi argazki galeria bat. Eta hau zen pixka bat esatea, utzi liburuari bere hitzekin hitz egiten, eta goazen saiatzera ilustrazioarekin harreman bat sortzen indartzen barneko hitzak. Orduan, ez dago ere idazleen argazkirik, adibidez Mirenek Natalia Ginsburg margotu du. Ze polita. Baina, printzipioz hori, ez da egongo inolako irudirik. Eta nik ematen diet liburu ilustratzaileei, ez dago araurik. Eta haiek liburu irakurri eta liburuaren araberako ilustrazio bat egiten dut. Horrela ere, ilustratzaileak ere ezagutzera emateko. Bai, eta gainera hori,
puntako ilustratzaileak ditugu Nafarroan, eta nik uste merezizuela esate ere jo. Gutxitan eskatzen zaie ilustratzeko liburu baten azala izango balitzu zala artelan bat edo margo bat. Eta, aukera emateko eta bereziago bilakatzeko liburua. Igela argitaletxea beti gauza bereziak egiten, ez? Zuek zarete desberdinak. Bai, baina gero badaukagu borondatea berezitasun hori mundu guztiari eskaintzeko. Saiatzen gara adibidez prezioak nahiko xumeak mantentzen, eta ez dakit, nik beti pentsatzen dut, 7 urte baditut ez daukat bereziki sos asko, baina liburu bat nahi badut eta badakit, ez dakit, igual astakeri bat esatera, baina argitaletxe erraldoien Mondadoriren liburu bat Efnaken lapurtzen duen gaztetxo bat, erabatu lertzen dut. Baina, gaztetxorrak badu, musika talde txiki bat bezala, argitaletxe txiki batek egiten ari da hemen hau eta hori. Pagatuko ditut 15 euro. Eta behintzat pagatu alizatea, ez izatea 25. Zeren hori, bastante da. Eta zentzu horretan, berezia baino, ederra litzateke kalitatezko kultura denontzat eskuragarria egotea. Eta zentzu horretan, guk egiten dugu hau, beste batzuk egingo dituzte. Eta Nafarroan segitzeko gauzak euskaraz eskaintzen. Mila esker, Lander, gurekin hitz egiteagatik eta guzti hau kontatzeagatik. Zuei, elkarrizketagatik eta ongi izan eta animo lanean, ikusiko gara gauden amaitzen denean. Berdin eskerrik asko. Agur, ni esker. Iruñeko albisteak ikustera goaz orain. Iruñeko udalaren Cowork Kids haur eta nerabendako programa berriak astesanturako hiria hobetzeko ideiak bilduko dituen haur eta nerabentzako lehen hiri kanpaldia antolatu du. Iruña 2030, zer hiri imaginatzen duzu etorkizunean, izenburupean Arantzadiko Parkeko nekazaritza eta abeltzaintzako interpretazio zentroan eginen da, apirilaren 6tik 9 da. Gizarte hezkuntza, sormen eta kirol jardueren bidez, Cowork Kidsek egunez egun haurren prestakuntza eta sentsibilizazioa sustatzen ditu haien eskubideez bezain batean. Hartara, konpetentzia globala sustatuta. Une honetan, 516 pertsonak 785 izen emate egin dituzte eta lehen hiruhilekorako aurreikusitako leku guztiak bete dira pilota jarduerakoak salbu. Lehenengo hilabetean 229 lagunek 334 izen emate egin zituzten. Eta jakinarazi dute, martxoaren 23tik aurrera epea irekiko dela jarduera berrietan hauek ere doakoak eta unibertsalak izen emateko. Eta beste batzuk gehituko zaizkiola egungo programazioari. Hala nola, magia eta garapen jasangarriko helburuei buruzko bideojokoak. Programaren webgunean kontsultatzen ahalko dira, non informazio guztia biltzeaz gain, hilabetero eguneratzen den blog bat ere baitago. Hiri kanpaldian, jolasak, kirolak eta gizarte hezkuntza eta sormen jarduerak eginen dira, non haurren partaidetza landuko baita. Esaterako, hiriaren maketak eginen dira Lego piezak erabilita eta horma irudiak birziklatutako materialekin. Sarrera ordua 8:30 9 izanen da eta azken ordu horretatik aurrera hasiko dira jarduerak. 12:30 11 osasungarria izanen da eta irteera ordua ordu 2:30 3:00. Garapen jasangarrirako helburuak kontutan hartuta, hiria hobetzeko taldeek egindako proposamenak jasoko dira eta kanpoko epaimahai aditu batek baloratuko ditu. Horietako 2 gauzatzeko Cowork Kids programaren barruan, Nafarroako Rural Kutxaren babesarekin. Halaber, azken egunean bilera bat eginen dute Iruñeko alkatearekin, haien ideiak helarazteko. Hala, astesantuko Cowork Kids hiri kanpaldiak eztabaida sustatuko du, bai eta haurren partaidetzak benetako eragina izatea ere. Kanpaldi osorako izen ematearen prezioa 10 eurokoa da, 120 deskontuarekin 2 seme-alaba badoaz. Guztira 130 leku daude, 2 taldetan banatuta, 6-12 urtekoak eta 13-17.
Programa gaztelaniaz zein euskaraz egiteko aukera dago eta eskaerak martxoaren 16tik aurrera egin daitezke 010 eta herritarrendako arreta telefonoetan. Eta horretaz gain, gai aldatuz, gutxi gorabehera, hiri osoko 180 establezimenduk parte hartuko dute asteburu honetan, martxoaren 4tik 6ra, Iruñeko udalak antolatutako Iruña Estok deskontu kanpainaren edizio berrian. Sasoitik kanpoko artikuluak eta produktuak eskainiko dituzte prezio merkean establezimenduetan beraietan. Hiriaren erdigunean eta auzoetan barnako ibilbide bat sortuta. Parte hartzaileen zerrenda osoa irubebikoitz.pamplonastok.es webgunean kontsultatu daiteke. Gaur parlamentura etorri gara gazteak eta apustuetxeen gaiaren inguruan galdetzera. Datuek erakusten dute egoera kezkagarri bat. Ez da ikaragarri larria, esaten digu, gazteen artean ehuneko 2 eduki dezaketela arazo nahiko potenteak eta ehuneko 7 bat gutxi gorabehera ere egon daitekela eduki ditzakela arrisku faktoreak. Ez da gutxi, da egoera kezkagarria eta horregatik neurriak jartzen jarraitu behar dugu. Horrez gain, inkesta ezberdinek esaten digute batez ere ludopatia, nahiz eta zerbait berria ez izan, azken urte hauetan gazteengan eta mutil gazteengan edukitzen ari dela ondorioa. Eta horrek ere informazioa ematen digu gure neurriei begira ez. Eta honekin lotuta ere kontuan hartu behar dugu kirol apostuetan ematen direla eta online apostuetan ematen direla kasu gehien. Edo behintzat kasu arriskutsuenak. Informazio guzti honekin badaukagu informazio nahikoa aproposadak diren neurriak jarri ditzateko. Esango nuke, egia esan da, instituzioak pixkat berandu ibili garela azkenengo urteetan. Nolabait, egoerak merezi duen arreta ez dugula denboran jarri, ez? Baina egia da azkenengo hilabetetan eta pare bat urteetan esango nuke, bai Nafarroako gobernuaren aldetik, bai hainbat udalen aldetik, neurriak proposatzen ari direla, eta areto berriak ez direla irekitzen ari, edo distantzia minimo batzuk sartzen ari direla aretoen artean. Zorroztu dira neurriak ekiditeko adibidez adin txikikoak joan alizateko areto hauetara. Hor nik esango nuke galerarik handiena ez bada, galera handia daukagula online jokoarekin. Hor egia esan da, galerak ditugu zailagoa delako kontrolatzen joku mota hori eta hori indarra jarri behar dugu. Gure aldetik, adibidez, parlamentuan duela aste batzuk martxan jarri zen ponentzia bat jokoari dagokiona eta ari gara sakonki aztertzen problematika saiatzen ari garelako ulertzen ongi nola dagoen kontua eta ahalik eta neurri eraginkorrenak sartu alizateko. Ondorio larriak edukitzen ari da gaur egon duela urte nahikotxo, baina horrez gain egia da, etorkizunari begira, batez ere jende gaztea sartzen denean, ondorioak daudela adibidez haien ikasketetan, lan arloan ere bai, arlo emozionalean ere, eta noski, zenbat eta menpekotasun handiago, orduan eta ondorio larriagoak, eta hemen bai, kasu batzuetan, lehen aipatu dut, portzentai aldetik, izugarria izan gabe, baina pertsona edo familia bakoitzarentzat oso larriak izan daitezken ondorioak egon daitezke ez. Eta hor daude, osasun arazo larriak, arazo ekonomikoak, emozionalak, eta bar. Aipatuko nuke, onartu dudan bezala kostatu zaigula, igual nolabait kontu jartzea,
oso bapatean etorri den fenomeno bat izan da, batez ere online jokoarena, nik bai esango nuke duela denboratxo bat eta gaur egun ere gai honek daukan garrantzia ematen diogula instituzioen aldetik, eta nik uste bai hasieran igual aurre hartu gintuela, ustela hainbat enpresek gaur egun esango nuke serio hartzen ari garela gaia eta aztertzen ari garela sakonki. Ostegun honetako parlamentuko osoko bilkuran, geroa baik eztabaidatuko du politika energetikoaren inguruan mozio bat aurkeztu dugu, soberania energetikoa aldarrikatzeko, Nafarroak aurrean dituen erronkei begira, gure ustez funtsezkoa delako eskura edukitzea ahalik eta tresna gehien. Eta gaur egun, beste asko hitz egiten da, fiskalitate berdeaz eta politika energetikoaz, baina argi daukagu ezin baldin badugu gure araudi propioa, araudi fiskala eta bar diseinatu, ejekutatu, kontrolatu eta ebaluatu, esaten ari garen guztia hitzak direla eta ezingo ditugula gure hitzak ekintzetara eta praktikara eraman. Horregatik aurkeztu dugu mozio hau, Nafarroako gobernuari eskatu diogu Espainiako gobernuarekin negoziatzeko, itun ekonomikoaren barruan, eta eskuduntzak, behar diren eskuduntzak lortzen saiatzeko, Nafarroak bere ibilbide propioa egin dezan gai honetan. Zeren orain arte, gehiegitan Espainiako politiken itzaletan egon gara, eta gero bairen aldetik behintzat argi daukagu ez direla izan behar bezain beste ambiziorik, ez dute izan. Adibidez, 2019ko apirilera arte, Espainian legez debekatuta zegoen autokontsumo energetikoa, Europako beste herrialde batzuetan bultzatzen zen bitartean, eta hainbat adibide daude. Horregatik pentsatzen dugu funtsezkoa dela guk hemendik gure eskuduntza propioekin gai garrantzitsu hau hartzeko eta aurrera eraman ahal izateko. Kaixo, Mikel, zer moduz? Kaixo, zer moduz, zelan? Ongi, ni ongi, zu ere? Zu badakizu nire izena, nik zurea ez. Maite naiz. Maite. Zer moduz zabiltza, ongi? Ondo, atzo Iruñean, oso emanaldi polita, oso gustora, eta orain Bilbon, beste gauza batzutan. Orduan alde batetik bestera, ez? Bai, Nafarrok, nahi dugun lekutatik ibiltzen gara eta nahi duzun lekutan bizi gara. Ni Nafarroan jaio nintzen eta Bilbon eman dut bizitza osoa, nahiko bilbotarra naiz ere, baina, gauza biak. Denain orduan atzoko emanaldia berezia izango zen, ez? Iruñean izatea, zu Nafarra zaren. Bai, Iruña, emanaldi guztiak dira bereziak eta guztietan jartzen dugu, ahal dugun guztia, baina, Nafarroa apur bat berezia da. Ez bakarri niretzat, Nafarroa naizelako eta asko maite dudalako, Patxorentzat ere bai. Eta, Nafarroan eta Iruñan egiten ditugun emanaldiak dira bereziki politak eta maitagarriak eta gustatzen zaigu joatea bai. Orduan, zer moduz joan zen atzoko emanaldia? Oso polita. Iruñan, dozen leku da ona, Gaiarre oso leku dotore eta polita eta da, baina, Nafarroako antzerki eskola edo San Agustin kalean edo dagoen antzoki hori, aspalditik ezagutzen duguna eta, iaia gure montaje guztiak hor egin ditugu, Gaiarren ere bai, batzuk eta horrela, baina, hor, benetan da leku, nire apila gustatzen zait, leku polita da eta hor dagoen jendeak hori eramaten duena eta horrela, oso jende atsegina, langilea, laguntzeko dagoena, oso leku benetan
gozoa, ez? Fin, antzokia bera. Eta, bueno, emanaldia, jende pila bat egon zen, aspalditik sarrera agortuta, ibiltzen gara, protokolo horiekin edo pena bada, eta horrela ez, baina, bueno, protokolo hori guztiz beteta, jendea sarrerarik gabe, jende dezente gatu da, eskatu digutelako, eta ez da posible izan, eta, bueno, alde horretatik oso beteta, eta emanaldia oso ondo. Normalean emanaldiak oso onak izaten dira, jendea oso pozik geratzen da, baina, bueno, atzokoa ere, bereziki ona. Jendeak barre eta txaloak egin zituen, amaierako txaloak, eta guk hori oso ondo bereizten dugu, oso benetakoak izan ziren, oso gozoak, beroak, eta gainera, begira, bantxe bertan jaso dut mezu pare bat, edo hor egon zen jendearena, eta horrela, eta bueno, oso posgarriak. Ideia bat egiten zazun, kontatzen dugu gauza batzu zer sentitu zuen, eta zerkia, euskara, eta horrela, eta nik erantzun diot horrela delako. Eta gira, eskerrik asko posten gara, guk hori da gure helburua, antzerki ona egitea, sormen ona egitea, baina horrez aparte, eta oso importantea, da euskara, eta guretzat oso importantea da jendeak euskararekin oso ondo pasatzea, kasu honetan da barre egitea, eta gauza batzuk eta hausnartzea, baina batez ere barre egitea, baina izan daiteke ere negar egitea, ondo pasatzea, ondo sentitzea, ez? Hori da gure helburua, eta euskara eta sentitzea hori euskarari esker dela, eta beraz, euskara gehiago maitatzea, eta euskaldun izateaz arro egotea, hori da gure helburua ere bai, eta justu eske idazten zidana edo WhatsApp hori bidali zidana, eta horrela hori aipatzen zuen, eta orduan, oso pozgarria da guretzat. Noski daiet. Eta, esan duzu ez, berez ez dok ero lan hau barre egitekoa dela. Ez da erresa izango, ez? Jendeari barre egin araztea, eta bereziki agian garai hauetan, ez? Bai, helburu barre egin araztea, baina ez edo nolatan. Guke nahi dugu gauza, sormen ona gauza, jendeak esperoz duena, jendea sorprenditzea, jendea harritzea, eta gainera, komizitate horren bitartez eta umore horren bitartez ere gauzatxo batzuk, galdera batzuk edo mezu txikitsu batzuk edo botatzen baditugu ere, saiatzen gara, ez da bakarrik barre egitea, barre egitea oso importantea, baina horrez gain, gauza kompleto bat osatzea. Eta zaila da, ez da erreza, eta gainera, bitu, humorea normalean, antzerkian, eta horrela, apur bat, minusbaluratuta dago, batzutan, ibitzen zait, konsideratuta dago gauza, errezkeria bat bezala, gauza sakonetaz hitz egiten baduzu, eta batez ere jendeak ez baditu oso ondo ulertzen, orduan, hau oso ona izan, honek oso ona izan behar du, ez dut biberrik ulertu, ez dut oso ona izango dela. Bai, esageratzen ari naiz, baina horrelako gauza bat gertatzen da. Eta, humorearekin, humorea izan daiteke ona edo txarra, izan daiteke erreza edo zaila, izan daiteke sormen, kriston balore daukan sormena, edo ez. Humorea izateaz aparte, badago beste kategoria batzuk, ez? Eta, ahaztu zaiten galdera, saiatzen garatik eta okien egiten. Orduan kasu honetan, da pixkatez, humorea, baina kritika ere. Nola baita laguna, hausnarketara bultzatzen. Kritika, guk barre egiten dugu geure buruarekin, eta oro har, ez da gure buruarekin
Mikel eta Patxo gure etxekoak garenok eta ez dakiz zer, eta gure bizitza pribatuari buruz. Ez, guk hitz egiten dugu geure buruaz, aktore bezala, antzerkilari bezala, eta gizarte honetako biztanleak eta partaideak garen aldetik eta horrela, ezta. Orduan, barre egiten dugu, gizarte honetako gauza, hainbeste gauzetaz, ez da. Orduan, gure bitartez egiten dugu, eta batez gizarte hau esaten dudanean, euskaraz egiten ari gara, euskara oso presentea dago gure ikuskizunetan, horretaz hitz egiten dugu, orduan hitz egiten dugu euskal munduaz eta horrela, horretaz egiten dugu barre oso kariñosoa. Orduan, gauza batzuk, hemen ateatzen da Durangoko azoka, ateatzen da Zuberoaren mistifikazioa, agertzen da, apur bat hor kokatuta dagoelako, ez da bereziki, baina, Iruña agertzen da, eta horrela, Gabonetako kantak, eta horrela, izan ziteke beste leku batean, baina Iruñan dago kokatuta. Agertzen da, eskulturak, Oteiza, horrelako gauzak, eta gauza horietaz barre egiten dugu. Kritika da, barre eta ironia erabiltzen dugun aldean eta horrela, kritikatxo batzuk ere badaude, baina oso kariñosoak. Ideia bat egin dezazun, guaz ginen, tartean obra ezberdinak dauzkagu, baina bat da, hau, bikoteatro deitzen duguna edo ez dokiru, hau da Patxo eta Biok, euskararekin jolasten eta euskararen gaia erabiltzen, beti eta horrela, ez? Eta obra ezberdinak egin ditugu. Eta ideia bat egin dezazun, lehenengoa zen euskara sentzilloaren manifiestoa. Eta hor ginen munduko euskaldun berririk zaharrenak, eta geunden protestaka euskararekin, eta euskaltzendiarekin, eta aekarekin, eta kristonak botatzen. Jakina, eta hor, botatzen genituen horietan, gauza batzuk kejatzeko arrazoia daukagula eta horrela, baina horrek ez du esan nahi benetako kritika dena da, gure kontraesanak eta penak, euskaldunon kontraesanak eta penak eta horrela, horretaz barre egin apurru bat eta biltzen zaigu horrela hobeto eramaten dugula eta zeo zer baldin badago zuzentzeko, zuzenduko dugula eta horrela. Orduan, badago kritikatxo bat, baina oso kritika, maitagarria. Hori ez da minen batera, ez baizik eta zentzu honean. Norbere buku bat. Bai. Eta jendeak oso ondo ulertzen du horrela, oso ondo ulertzen du. Obren, ez dut aipatuko beste, eske, obra honetaz, beste batzuk aipatzen baditut eta horrela, hori, spoiler, egiten dute, gehiagik kontatzen. Ordu noge jendeak ikusten, Jendea joan dadila eta ikus dezan. Bai, Nafarroan ez duzue beste emanaldirik ala baduzue batemak programatua? Bai, badaukagu Tafallan, maiatzean uste du, eta ez dakit beste den bat dagoen, ez dakit Burlatan egon ginen, eta horrentxe bertan ezin dizuten. Badakit Tafallan gaude. Maiatzean. Ez dute gehiago gogoratzen. Ia gehiago sortzen diren, ateratzen diren, bai. Bai, agian beran, edo ez dakite gauden, edo beran normalean egiten dugu beti, eta horrela, ikusiko dugu. Iruñean ez, sarrerak bukatu zen dituztenez, itzuli beharko zarete beste emanaldi bat ematera? Jakina baietz, seguro gaude dituko digutela. Atzo izan zen, protokolo aldetik izan zen foroaren erdia. Bezalki bat bai, bestea ez. Eta orduan, eta badakigu, lehen esan dizuen moduan, jende asko kanpoan gelditu zela. Orduan, bueltatu beharko ginateke. Gainera Iruña handia da, ikusle asko daukagu, eta, Iruñara bueltatu beharko ginateke. Eta Iruña espada, justu, Iruñaren inguruan, badaude antzoki polit batzuk, eta herri, udal, badakizu, zinturo horretan, eta horrela, bueltatzen gare, bueltatuko gara. Ze ondo. Bagu pendiente gongo gara, orduan ez, eta sarrerarik gabe galitu den jende hori ere bai.
Ia, seguro gaude ahoz-ahoko propaganda ona egingo dutela atzo egon zirenak. Bai, oso ongi hori oso ona da. Gehien balio duen propaganda. Ez dakit, bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenuke. Zuena ere asko balio du. Bueno. Bai. Ez dakit ja bukatzeko hori, zerbait gustatuko litzaizuke. Ez dakit, ez uste. Ez dakit, mila aldin, en fin, oso pozik gaudela honekin, oso gustora joaten garela Iruñara eta benetan bueltatuko ginetekela gogoz eta ez dut errepikatu dut. Eskerrik asko gurekin hitz egiteagatik, Mikel. Eskerrik asko. Primeran joan da dira. Gala izter zaudeten berriz hemendik bueltan. Eskerrik asko. Suerte hon zuek ere bai hor telebista horrekin. Eskerrik asko zuei, benetan. Esker. Gaurkoz, hau izan da guztia. Eskerrik asko oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.